Gaur egun sormena eta pentsamendua oso lotuta dihoazte. Orduan, garai baten sormena oso modu desberdinen lantzen zen. Agian papelan jartzen zen eta horrak margotu, kopiatu eta egiten zuten. Eta gaur egun ja material ezberdina eskainiz, sormena erabat lantzen dute. Da lan bat momentuan ikustezana, ez da fruitua gerora ikusten da. Guzti horrek laguntzen du irakurketa idazketa prozesuan, gerorako ikasketetan, momentuan ez dauka emaitza jakinik. Ze aterako dan instalakuntza hortatik ez digua jola. Da ondo pasatzea aurrak, libreki ibiltzea, askotan gu ere harritu iten geha ez, ze ikeko gaidean agian guri bururatu ez zaizkigun gauzak. Eta gu gero etxean, eskolan egindakoaren jarraipena edukitzeko materiala uzten dio. Nik uste gurasoak motibatuta daudela, oso inplikatuta ikusten ditut. Bai.